eguneko aventura, hemen txasiko da. Hemen minuto guti batzutara. Elurre, lanua. A ber ze patzen den. Eta interneten batzen ziten laun eska bat zirela refugia baina. Larre berdeak etxe zuriteak gorriak, jendarme auto bat bidean, bildo txartean pasatzen. Etxe elizetan otoitzak, betiko otoitzak, neguko keiaren antzera. Lehun igotzen Martin Larralde ez da sekula itzuli, baina itzuli balitz. Arantzak, barrurantza itzuliak, lituzken sagarroialez. Itzuli izan balitzen, gaur igandea da. Larre berdeak etxe zuriteiak gorriak, jendarme autoak bidean, bai ondizet panopetik. Jendia familia erretratuetan bezala. Darritasuneraino perfumaturiko harima erakutsiz doia mezetara. Inork ere ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena. Oi minaren korapilua desotzen. Inork ere ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena. Koblakaririk behar. Pauso askoren usta atzerri ezeren bat. Ieslari gogo trenbideak dituzela izoztu bat.
atzerritar